Aurtengo mezuaren gakoa bai hitza da, hemen duzue, bai handi bat. Erabakitzeko garaia datoz eta bai esanez erabaki nahi dugu. Bai esanez demokraziari, justizia sozialari, euskarari, etorkizunari, bai esanez independentziari. Baina gure herria askatzeko geure buruak askatu behar ditugu. Gure buruetan Madrilekiko eta Parisekiko deskonexioa lortu behar dugu. Hemen aukera bakarra geure bidea egitea da, alde bakarreko bidea egitea da. Hori da alternatibarik eraginkorrena. Eta jauzi estrategiko sakon hori egiteko, herri bat martxan behar dugu, mugimendu independentista indartsu bat eratu eta aktibatu egin behar dugu. Eta Euskal Estatuaren aldeko sujeto politiko berri horrek abertzaletasunetik askoz harago doan dimentsioa izan behar du. Eta diversitatea oso kontutan hartuz, demokrazian, justizia sozialean eta askatasunean oinarrituz, etorkizun komun bat partekatzeko prest dauden pertsona guztiekin osatu behar dugu sujeto politiko berri hori. Independentista sareak gogotsu ekingo dio lan hori. Independentismoaren hegemonia bideratu behar duen sujeto horren metatzean eta aktibatzean gogotsu ekingo diogu, azken baten horixe da independentistak sarearen misio nagusia. Quiero enviar un mensaje a todas esas personas que llegaron a Euskal Herria en los años 50, en los 60 y hasta en los 70. Sobre todo de la península ibérica, de Castilla, de León, de La Mancha, de Galicia, de Extremadura, de Andalucía. Con todas y todos vosotros, con vuestras hijas y vuestros hijos, con vuestras nietas y vuestros nietos, todas y todos juntos vamos a construir un futuro para todas y todos. Y cómo no, a todas y todos los que habéis llegado de tierras mucho más lejanas, de África, de América, de Asia, del este de Europa, todas y todos juntos vamos a construir desde la diversidad un futuro en democracia, justicia, igualdad y libertad. Aquí la cuestión no es de dónde venimos. Aquí la cuestión es a dónde vamos, y lo tenemos muy claro. Vamos a construir un pueblo libre de ciudadanas y ciudadanos felices. Vamos a construir el Estado vasco soberano y vamos a proclamar la República Independiente Vasca. Aurrera goaz bai. Aste hauetan ere ikusi ditugu zenbait indikadore. Adibidez, iparraldean, lurralde elkargo bakarraren bidean hartzen ari diren erabakietan, hor herriz herri, gero eta atxekipen handiagoa ikusten da Euskal Herriarekiko, eta hor oso garrantzitsua da. Joan den astean, iparregoak eta unibertsitateko parte hartuz taldeak egin duten ikerketan esaten dute, Euskal Herrian bi heren erabakitzeko eskubidearen alde gaudela jadanik. Eta 57% dio Euskal Estatu independiente batetan ez ginatekelago okerrago biziko. Hemen masa kritikoa badago, antolatzea eta aktibatzea falta da, eta horretara goaz. Independentziaren bidea da, bide bakarra, irabaztera goaz, irabaziko dugu, inolako zalantzarik gabe, sinestea bakarrik falta zaigu, sinesten badugu, irabaziko dugu, gora aberri eguna, gora Euskal Estatu independientea, gora Euskal Errepublika! Askatasunari